Gure enpresa sortu zen orain dela 17-18 urte, 1989 eta hasi ginen Navaltixketan, proiektu gaur egunen startup deitzen zaien proiektu horietako bat bezala. Ekintzaile proiektu bada iruditzen zait, azken batean hemen Navaltixketan hasi ginelako beharrak eskatuta, ikasketak burutu genitun, hemen lizentziatura bukatu genitun, eta garai hartan oantxe bezalaxe krisi garaiak zian, eta behar izan gendun gure negozioa montatu, ezta. Logika lehinen, pixka bat zerbitzu enpresa bat gea, call center edo contact center zerbitzuak eskaintzen ditugu, eta urte hauetan zehar pixka bilakatzen jungea, negozio berriak, area berriak, diversifikatzen, baina, azken baten da, bertako enpresa handiei arreta zerbitzuak eskaintzea, konsultoria zerbitzuak eskaintzea, itzulpen zerbitzuak eskaintzea, hizkuntzatan zerbitzua eskaintzea, eta hori da gure lana. Sektorean barrun ez gara enpresa handi bat, gure berezitasun garrantzitsua nik uste flexibilitatea dela, azkartasuna dela, bertakoa izatea dela, pixkat gertutasuna dela. Zati azken baten, gure bezalako zerbitzu baten, akiu denok nola, eta denok usuario bezala ikusi dugu, zerbitzua kanpotik eskaintzen, ezta? Hau da, Marrukosetik edo Hego Ameriketatik. Eta ez hori bakarrikan, baitaren ikustet, hemen Gipuzkoan beste enpresa asko bezala, saiatu gehala innovazioan alorrean eta teknologian alorrean asko inbertitzen, eta azkenekora egoten. Suerte bat izan dugu, sektore desberdinetako enpresa askokin lan egiten deula, eta horrek egiten zaituna da, hemen Gipuzkoan sektore asko dauzkagu, industriala, energetikoa, telekomunikazioak, eta guztiek behar desberdina dituzte, behar horietara egokitzeko innovazio asko behar duzu, eta horri esker nik ustet, balore erantsia hori ere badegula konpetitzeko garaian. Azken baten, enpresa, herramienta teknologikoz behartzen geha, eta gauden lekuan gaudelako, hau da, Navaltixketan egoteak eta hemen lan egiteak, baditu bere alderdi honak, baina bere alderdi txarrak beste ozinetan dauden azpiegiturak ez daude. Orduan, lortu dugu nolabait ere, honeaino azpiegitura fibra optikoa ekartzea, eta horri esker posible dugu hemendikan beste parke teknologiko batetik bezala lan egitea, ezta? Horrek koste badauka eta koste guk asumitu behar izan dugu. Bestalde alderdi honak baditu. Azken baten parke natural batean gaude eta hemen lan egitea badugu bere alderdi hona. Teknologian ingurun, zehazki esan da, nik uste dut gure enpresa bat, lehen esan duten bezala, atento egon behar du kompetentziari, baina teknologia eguneroko gauz bat izan behar du, ezta? Orduan, esango nuke, bide guzti honetan asko inbertitu dugula teknologian modu desberdinetan, softwarean, telefonian, eta inbertitzen nahi gehala ez da urtero, ikasi hilabetero. Hemen egon behar duzu, hain azkardi joa hau, behar dezula plataforma bat edo estruktura bat zure enpresan barrun, beti vigilantzin dauna, ezta? Eta, aldi beren egiten du horrek, gure lana oso entrenamentu handiko izatea, beti ondo prepatuta egon behar dugu, eta, hor gaude. Beti dago gaur honen enpresa munduan erronkak urtero, hilabetero eta egunero behar dituzu, ezta? Azken baten gu gainea enpresa bat gea personak lan egiten deuna, 122 langile gea, eta, hemen motivazioa mantentzea da gure erronkarik handiena eta jendea gustua egotea. 17 urtetan lortu dugu enpresa bat sortzetik, 2 langile izatetik, 120 langile izatea, Navaltixketan enpresa bat olakoa edukitzea, bertarako aberastasuna sortzea, eta lehengo urten eman ziguten Gipuzkoako enpresa zerbitzu hobena, ez da, premioa Gipuzkoako ganbarak. Nik uste hor fase bat bukatu zala,
eta orain beste fase baten hasten gea. Eta fase hori ilusio handiakin, asuntua da bakoitza bere kontua lan egitea, eta nik uste erronka polit bat dela, eta gure erronka ere izango da, inguruan ditugun gazteak, eta nahi badute enpresak sortu, enpresak sortarazten laguntzea. Erronka nagusia, nik uste enpresatan beti terminologia bat erabili izan deula, beti bankuekin lotutako terminologia, horrenbeste gehiago hazi behar dugu, horrenbeste gehiago fakturatu behar dugu, eta hainbeste gehiago izan behar dugu, eta internazionalizatu behar dugu, ez dakin noaino. Eta, ez da hazkuntza izan behar du ondorioa, eta internazionalizazioa izan behar du ondorioa, baina erronka gurea beste nagusi bat da konziliazioarena. Konziliazio gure enpresan 85% emakumeak dira, gaude gune batean konpetentzia handia dugula laboralki, beste enpresa batzutan baita ere lanpostu onak daudelako, eta guk konpetitibo behar dugu eginez nolabait konziliazioa, jendeari lanerako aukerak emanaz, jornadak aukeratzeko, ordutegiak segun eta zer lan postutan dan aukeratzeko, eta bide hortan benetan sinisten dut, eta sinisten dugu. Esaten da conciliación laboral y familiar, baina nik uste dut beste bat lotu bertzaiola honi, eta da conciliación laboral familiar y formativo. Zati azken baten, geroz eta gehiago ikusten dugu, nola pixka bat enpresa eta unibertsitatea edo eskolen artean ze hori behar dela, eta nik uste aukera eman bertzaiela gazteei lana egiteko eta formatzeko. Eta hor, gazteek mentalidade horrekin datozte, gaina proiektoka lan egin nahi dute, eta guk enpresan erantzunkizuna da gazte horiei aukerak ematea hemen lan egiteko. Zergatik azken baten, nik uste asko esaten da jendea gazteak galdein ningo dutela hemendikan eta jongo diala ez dakit noa, baina ez dakit bilatuko duten hau baino leku hobei bizitzeko, guk hemen aukera ona jartzen baldin badizkigu laneako, eta konziliatzeko bere formakuntza, bere proiektua, bere motivazioa, nik uste hemen geldituko diala.